gaurko prentsaurrearen arrazoi nagusia da, ostegunean, pleno nagusia edo osoko bilkura daukagula hemen Bilbon eta uda ostean. Eta, azaldu nahi ditugu gure proposamenak, zein izango diren azaldu nahi dugu gaurko prentsaurrean, eta ikus dezazuen zein den gure posizioa, bai bilbotarrei eragiten dien gai konkretuen ganean, eta bai Euskal Herri mailan interesekoa diren eta gizarte eta politika mailan interesa daukaten gaien inguruan gure posizioa agertu nahi dugu, eta horren inguruan doaz gure proposamenak ostegunera. Lehenengoko proposamena, bastante pilpilean dagoen gauza bada aste honetan, eta da krisialdi klimatikoaren ingurukoa. Krisialdi klimatikoari aurre egiteko hainbeste mobilizazio deituta dago aste honetan, eta aprobetxatu nahi dugu ere bai, mozio bat aurkezteko, proposamen bat aurkezteko, Bilboko udalak arditzan neurri urgenteak eta ahalik eta zehatzenak krisialdi klimatikoari aurre egiteko. Bigarren gaia zezen plazaren ingurukoa da. Uste dugu udaren ostean ikusita zelako exitoa eduki duen zezen plazak aurtengo aste nagusian zenbateko galerak dauzkan pilatuta ekonomia arloan azkeneko urteetan eta zelan erabileraren ganeko eztabaida mai gainean badaukagunez, horren inguruko konsulta bat deitu nahi dugu. Uste dugu udalak adarretatik hartu behar diola asuntoari eta behin-behingoz kontsulta bat deitu beharko lukeela hiritarrek euren iritzia eman dezaten. Hirugarrena, LGTBI kolektiboen ingurukoa da, eta aspaldi eskatu genuen Bilbon etxe bat zabaltzea, LGTBI kolektiboen etxea zabaltzeko, eta horren inguruko mozioa aurkeztuko dugu, uste dugu mozio hau onartua izango dela oraingoan. Laugarrenik, eta hoia nazio mailako uste dut ardura dela, EH Bilduk Bilbon ardura handia dauka Euskal Herrian gertatzen diren gauzekiko ez da, eta 11-13 makrosumarioaren inguruan 57 auziperatu egon dira Euskal Herri mailan eta Bilbokoak 11 izan dira, eta eskatuko diogu udalari proposamen bitartez ere bai honen inguruko elkartasun agerpen bat. Eta bosgarrenik, Kataluniako prozesua ere hor dago, edozein momentutan sententzia etorko da, eta Estatu Espainolak bide judiziala politizatu nahi izan duela pentsatzen dugu, eta uste dut ere bai Bilbotik ere bai, Bilboko hiritarrok eta Euskal Herriko hiritarrok zelan edo alan elkartasuna adierazi behar diegula lider katalanei, eta horren ganeko beste proposamen bat aurkeztu dugu.